Bai, esan duzun bezala ja iristen ari da, ezta? Aste berezia izaten ari da, bukaerara iristen eta bueno, egunetik egunea momentu guztia disfrutatzen. Taldeak aste, bueno, saiatu gea normala izaten, baina ez da erreixa izan, ba dena kontutan hartuta. Orokorrean taldea ondo dago, gogotsu, animotsu eta biharko egunaren zai. Bai, hori da, ez? Oitu gabeko momentuak dira, giroa eta eskertzekoa dena. Aste honetan bizituen ari direna eta bizitzen ari garena klubezela handia da. Aste azkenean bertan entrenamentuan ikusi genuen ume multzo hori ba, izugarria izan da, ez? Eta nik uste horrek garrantzia handia duela momentu honetan, baino etorkizunera begirare, bai. Bai, nik uste dut oraindik ere ez dakit kontuatu gehan zer egin duen taldeak, eta handia da lortutakoa. Eta garrantzia eman behar diogu bihar, ez? Partidoan urte guztian izan gehan bezala, partidoari aurre egiten. Hori esketo behartzaio taldeari. Urte guztiko lana bihar bertan demostratzea. Bai, hortxe goaz, ez? Finala irabaztera goaz. Beste guztia ia itzekia dira. Kakoa, iruditzen zait, hasierako minutua garrantzitsuak izango diala. Pixka bat asentatu arte, jendea, jokoa, egokitu egin behar da. Gia da, zelai berri batetara goazela, dena berria izango degula, giroa, ordutegia, gauza asko daude, baldintza asko daude. Bai, iruditzen zait, hasierako minutu horiek garrantzitsuak izango direla. Bai lehenengo zatean, eta bai bigarrenean.